Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zerdo batzu. Urdaia da zerdo. Hau da osko. Eta izan behar dut, Z-T. Zazana, oskola. Bueno, eta hori ez du hartzen, odeak ez du. Ez dago. Talioaren kurra, ikurra. Taloaren. Talio. Antzinateko herri germaniar bateko kidea. Alemania. Kide bat. Bi pare. Eski, eska. Bi pare. Germaniar. Sí, germaniar bateko. Kidea da, lankide. Oiaren batakotako zein da, egaz hamar. Dios. Eskilua. Iraina. Eskilua. Bai. Estilo, terek. Un tipo de gallina. A ver, adibidez, kizu, igelzu. Indio. Lauiz. Antzinateko. Ez, hautsa. Ogia zerekin egiten duzu? Ogia egiteko zer erabiltzen duzu? A ver. Ume. Epekume. Anda. Perdigón. Perdigón. Zurginen lana, beza. Ez dut ulertzen. Zurgin. Zurginen lana, Gerrogei. Gandhi Indiako lehen ministroa. Indira. Gandhi. Venga, saltatu beste bat. Sortzi, a ver. Eskian. Azar. Iazar zer da? Akez bihurtu. Berrogeita lau. Akeztu? Hogeita maika hori gaizki dago. Joder, bizkainera. Indira Noan. Auskal. Venga, abertzale edo. Aberri bat izan du Euskal Herria. Aberri eguna. A ver, etxerako lana eman behar dizkizuet. Badukazue interneten lexikoa aberasteko joku hori gurutze gramak egitea. Ikusi duzuen nola esartzen garen, bai? Aspertuta zaudetenean bakizue gurutze gramak egin interneten, euskaraz noski. Eta baita ere opari bat eman behar dizuet. Etxean egiteko. Bai? Mila esker. Luma. Bai, gurutze gramak, gero biltikoak, denera egin behar zuen. Misteriarekin. Hemen daude, erantzunak. Horren egunean,
Bai, etxerako lana. Hurrengo egunean, iriki eta 3. orrialdean edo 5. badaukazue hitz gezidunak. Hitz gezidunak. Zein horrean? 5. edo gutxi gora bera. Desberdinak dira denak, hitz gezidunak. Ba hori egin. Hori egin. Hemen bertan idatzi dezakezue, Hemen bertan idatzi dezakezue. Orduan, bueno, ekarri egin da, ahal duzuena. Ai, ze deskubrimendua. Juanak deskubritu du gauza bat. Iruzgarria jarri zaio belarri batetik besterainokoa. Azken horreanikoa. Bale, egingo duze? Oso ongi. Eta klasea bukatzeko zer moduz? Orduan, hori, zer moduz, hau, ariketa hau edo zeri dagokionez egin genuen? Bata eta bestea, bai, hori egin genuen, ez da? Bata eta bestea. Eta zeri dagokionez hau egin genuen? Ez, egidatu bai entzesan? Orduan, azken orrialdean daukazue. Bai, liburuskaren azken orrialdean daukazuna, agortu genuen guk. Euskaraz beti nori edo zeri dagokionez erabiltzen da. Noski, dagokio aritza nor-nori sistemakoa da, bai? Orduan beti nori agertuko da. Adibidez, ekonomiari dagokionez, politikari dagokionez, Josuri dagokionez, adibide zenbait. Venga, bakoitzak irakurri adibide bat. Goiko, hasiko zarazu? Lehendabiziko adibidearekin? Venga, Jose irakurri. Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria baikor azaldu da ekonomiari dagokionez. Azken berriak positiboak dira, baina zuhurtasuna mantendu behar dela dio. Zergatik. Eta Donostian denboraleak eragindako kalteei dagokienez, baikor, eskor, zergatik. Bale. Gaukazue, minutu bat pentsatzeko struktura hori erabiliz esaldi bat. Bai? Esaldi bat pentsatu behar duzu. Minutu bat daukazue. Eta gero denek esango duzue. Zuen esaldia. Gure eskola proposatzen digu ludoteka bat antolatzea. Eta gehiago ordaintzeari dagokionez, zer, baikor, ezkor? Ongi? Carlos? Euskararen zonifikazioa, liburuz da. Nafarroako euskara legearen dagokionez, ze uste duzu, Legeari. Legeari dagokionez, ze uste duzu, Eitza egiteari dagokionez, zer pentsatzen duzu edo? Ados, kontra edo? Arraina jateko ardo zuriari dagokionez, ona da.
berza uste dut. Aproposa dela iruditzen zait. Bai, ez dakit. Eta Trumpeko etorkizunari dagokionez, Eta? Baikor, Donald Trump. Trump. Ah, Trump. Nola esan duzu? Trumpeko. Ez Trumpen. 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 Etorkizunari dagokionez, Baikor, Eskor. Orain, beti galderak bota behar dituze. errezagoa da, no? Orain, tratamendu euskarari dago bionez, Baikor, Eskor, Orain, euskararen tratamendua. dago bionez. Bai, egiten nahi zareten esaldiak ez zaizkit batero gustatzen, Tira. Eguraldiari eguzkia izanen da nagusia. Oso hori. Gurasoak eta irakasleak eztabaidatzen dute etxerako lanari dago. Edo etxerako lanak. Zuk esan duzunea adibidea hartuko dugu. Etxerako lanei. Dagokienez, plurala da, dagokienez, nik uste dut horrela hasi behar duzuela esaldia. Con respecto a las tareas escolares, eta gero, nik uste dut onuragarriak direla. Bestela, esaldi hauek gelditzen dira, hau da, hauek nik uste dut kontestutik ateratakoak direla. Hau da, beste galdera hauek daude lotuta lehendabizikoarekin, horregatik daude. Bai, Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria Baikor azaldu da ekonomiari dagokionez. Azken berriak positiboak izan direlako, baina zuhurtasuna mantendu behar dela dio. Eta zer dio politikari dagokionez, edo denaen postizoak iruditzen zaizkit. Horrela, egin ezazue horrela, hobeki. Julio, errepikatuko duzu zurea? Diari dagokionez, bihartik aurrera eguzkia izanen da nagusia. Beste buelta bat eman behar dugu, Jose? Desberdina. Beste bat. Osasunari dagokionez, elikadura ona erabili behar dugu. Bai, kontrolatzen zarete, ez du barruan, ez dugu esaten bapatean. Hala, eta zugaitzei dagokienez, ez, hau da, mintzaldi bat edo zer testu bat idazten ari garenean, edo esaten ari garenean testu oso bat, erreferentzia batzuk egiten ditugu, bai, lehendabiziko ez dakinik. Bankuei buruz hitz egiten baldin badut, hitz egingo dut interesei buruz, hitz egingo dut hipotekei buruz, hitz egingo dut haiek kobratzen dituzten komisioei buruz, eta orduan, kontestu horren barruan, nik aipatuko dut, adibidez, haiek kobratzen dituzten komisioei buruz, ez nagoela batere ados. Gehiegi kobratzen baitute, edo haiek hipoteken bidez lortu dutena, hau da, hipotekei dagokienez, iruditzen zait, gehiegi aberastu direla jendea kanpoan utzi dutenean. Bai, kontestu baten barruan, ezin da solte erabili. Baina hau, hizkuntza laborategia denez, modu artifizial batez hitz egiten dugu, bai? Orduan, hasi horrela, etxerako demagun hitz egiten ari garela, eskolako, ez dakit, lanei buruz eta asignaturei buruz eta bar, eta gero beste puntu bat da hau. Hitz egin dugu 1, 2, 3 puntu, eta hau laugarrena izan daiteke. Koiko, zure txarra. Gertarearen dagokionez,
gertaerei dagokienez, Zer pentsatzen duzu? bai, oso ongi. Peiori gustatzen zaio. Eta txakurrei pentsua gustatzen zaie. Bai? Orduan, singularra edo pluralaren arabera, bata edo beste. Hau plurala da, orduan dagokienez. Singularra denean, eguraldiari dagokionez izango da. Beste buelta bat, Sonia. A ver. Ikusita nola dagoen Espainian, Estatu Espainolean paroa, paroaren legeari dagokionez, ni ez naiz bat ere ados. Ni nago bat ere ados. Ariketa fisikoari dagokionez, mentalki eta fisikoki ongi datorkigu. Mentalki eta fisikoki ongi egotea ongi datorkigu. Edo zer esan nahi duzu? Pues ez dakit. Ariketa fisikoari dagokionez, Nik uste dut, nik uste dut mentalki eta fisikoki mentalmente y físicamente, ongi datorkigula. baina zer datorkigu ongi? Pues, egitea. Ariketa fisikoa egitea. Bai, ariketa fisikoari dagokionez, Nik uste dut mendia igotzea. Urrengoa, beste bat egin behar duzu, Luis? bai. Haupa. Irakargarriari dagokienez, Dagokionez, nik uste dut datu txarra direla. datu txarrak direla. Errepikatu esaldi hori, oso komplikatu egin duzu, Genero indarkeriari balantxe iragarriari dagokienez, nik uste du balantze txarra o datoak txarra direla. txarrak direla. Bai, esketa. Ez dut oso ulertu, Ariketa fisikoari da. Bale, Joseba. Adinari dagokionez, argi eta garbi daukagu gero eta urte gehiago biziko garela. Elektrizitatei dagokionez, nik uste du bihar prezioa... Nik uste dut bihar prezioa garestiago izango dela. Baikor, Baikorra. D ereduaren matrikulazioari dagokionez, igo egin duela. Igo egin du. Estadistika ematen ari da, ez? Matrikulak igo dira. Matrikulak Bai, ereduko matrikulazioari dagokionez, igo egin, ez? igo egin da. Eske hor falta da, sujetoa hor falta da gauza asko. Esaldi hori erren gelditzen da. Eta ez dut ulertzen. Baina hori da gaztelan ez bezala, begira esaldi hori. Con respecto a la Ez daukalo, zerbait gehiago esan behar duzu, esaldi hori motz gelditzen da, erren gelditzen da. Ja, baina esaten matrikulazioaren porcentajeak. Eta Baina hori eta orduan hori, hortik aterata. baina zerbait gehiago esan behar duzu. Jose? Agian porcentaje adibidez. Eunekotan. Euneko. Etorkinei dagokienez,
Europa estatu batuetan ez dute jarri ados. Europa eta estatu batuak ez dira ados jarri? Hori, ez dira ados jarri. Errepikatu esan di hori? Etorkinei dagokienez, Europa eta estatu batua ez dira jarri ados. Goiko? Bai, aurtengo sagardoaren dagokionez, sagardoari dagokionez, eguraldi txarra egiten du. Bai? Bai, oso hotza. Ze inportatu sagardoak eguraldiarekin? Asko, Txikar? asko, sagardoa, Begira, ni oso motzan ez, eta azaldu behar dizkidea. Bai. Oso argi eta garri. eta ni motzagoa, baino. Hala ere, bakizu, sartzen da, sagardoa sartzen da kupelan, ez? Eta gero, eguraldi araberaren sagardoa hori. Bai, sagardoari dagokionez eguraldi txarra dago. Osea, con respecto a la sina, hace mal tiempo. Hori da esan dirazuna. Bai. Baina, esan di horrek ez du logikari. Hori da, hainik esaten baldin badizu. Sagardioari dagokionez eguraldi txarra dago. Eta gaztelaniaz esaten badizut, horrela bapatean. Con respecto a la sidra, hace mal tiempo. ¿Y? ¿Qué hora es? ¿Manzanas traigo? Hori da. Batez ere? Ez dauka logikarik. Y con respecto a las estaciones de esquí, hace bueno. Ez, hau gehiago landu behar dugu, Hau gehiago landu behar dugu, zer bestela... Beno, nori azaldu behar nion zerbait, Luisi edo? Zer azaldu behar nizun zuri? Enaiz? Galdu egin naiz? Galdu egin naiz? Ez grabatu hainbeste. Ba, orduan, honen ordez jarri behar dugu, genero. Indarkeriari. Dagokionez, bai, berdin. Antzekoak dira, Bai. baina hau kultuago. Ja. Bueno. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.